Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Atzo gintzia nagoratxo, baldinagoa merkatu espada, iko dira beste asko. Atzo gintzia nagoratxo. Txantxibirin gabiltzanian, elorri joko aldian, amalauak so trompeta jotzen, zazpi astoren gainean. Astuak ziran, txiki-txikiak, atxua berriz, kristonak, nola demontre konpontzen ziran, zazpi astoren gainean. Amatxo, nahi dezunian, jo kaixu loterixe, zeatik nahi degulako, ondo pasau, Andre Maixe. Asigoiko kaletik eta bekoraino, ez da ederragorik Madalentxu baino. Ai Madalen, zure bilen, orain baino lehen. Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aitak jornala elkarritzian, amak pagatuko dio. Amak pagatu zen espadio, aitak pagatuko dio. Aitak pagatu zen espadio, hor konponeta hario. Ai hori begi ederra, iruditzen zaite perra, gauza oberikan zer da, ointxo polita, zapata eder, txorkatila guztiz fina, tantzi ederki egina, tela modako fina, aineretzako bazina. Marikorte derreko ostatu loria, beran bihar da bela zen hartzateulia. Aiene ostatu loria. Ai Mari Miguel, nondon senar gai hori, ai Mari Miguel, noiz donez teguen. Zapita zapi esanagatik ezin dut kendu kartuen, sekula bere ez dut ikusi onela neure burue. Ai Mari Miguel, nondon senar gai hori, ai Mari Miguel, noiz donez teguen. Zapita zapi esanagatik ezin dut kendu kartuen, sekula bere ez dut ikusi onela neure burue. Ai, Mari Miguel. Atxaldeon! Kaixo, aurreta gazte, guraso eta aitona monak, ongi etorri trikitrakat trikitronera. Gaur, estreinu mundiala disfrutatuko duzue. Gurekin, Euskal Kantagintzaren promesa berria daukagu. Pepillo Bustamante! Dirudienez ez da enteratu. Tira, neskatxoen idolo berria. Eusko labela duen amorante latinoa, Pepillo Bustamante! Pepillo, bai ala bai?
dena prest. Etxe argiak, mesedez. Eta entzun arretaz. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen. Stop! Akabo hau jasan ezina da! Kitxo! Eskerrik asko. Bueno, autografoak ondori sinatu, errezitaldiaren amaieran. Ai! Baina, ze autografo eta ze autografondoko, Amaitu da kantaldia, ekarri traste hori. Baina zer, zuk ere kantuan hasi behar duzu? Nola. Nire ahotsa isildu nahi duzu? Nire adierazpen askatasuna suntxitu? Baina nien ez kokilduko, Ea, denok nerekin. Andre Madalen, laur den erdi bat olio. Hau, patetikoa da, lotxagarria! Ekai! Fantasma belarria purtzailea. Ai, ene, aztu euskal kantagintza. Pepitxo, zurea euskal ikaskintza da, ikaskintza. Ene, aizu lagunak, guandikan belarriak minduta dauzkat, Ai, entzumena gaizki, baina ikusmena earkie gure lehiaketa antolatzeko. Eta badakizue lehiaketa aurretik, lehenengo gure zozketa egiten dugula, beraz, jaba. Orain nire ahotsa apreziatzen dakien jendea igoko dauna. Ara, ikaskin bordoa. Hor ikusteko dago, jaba, talde gorriarekan hasiko gara, lagunok. Jaba... Alaiz kerejeta! Iaba nun dugun Alaiz! Haupa Alaiz, azkar eskat! Animo Alaiz, etorri honea! Iepa, ze guapa etorri zean arroxez Alaiz, atxaldeon! Atxaldeon. Zuri gustatu altzaizu Pepitxok nola bestu duen? Ez. Zuko betu ingo duzu, ezta? Bai. Bai, noski, iaba, talde gorriko bigarren partaia ezin dugun. Ia. Iban Vega! Aupa, Iban! Animo, Iban, etorrenea! Atxaldeon, Iban! Haze esprina bota ezun, Bai, pozik altzade? Bai. Ederki ba, talde gorria ezagutzen dugu beraz. Oso ondo, eta orain koroak egingo dizkiraten ikazkinen taldea aukeratuko dugu. Ea, norden zorte du nau. Intza Arakistai! Arratxaldeon. Nik bezain ondo kantatzen alduzuzuk. Bai, hori ez du hemengo inork ere sinisten, baina oso ondo. Ezagutu dezagun, zurekin ikatza botako duen taldekidea. Ea, nor dugun hemen. Ainhoa Oro! Arratxaldeon, Ainhoa. Arratxaldeon. Ondo? Bai. Nerekin abesteko prest? Ez. Ez, oi, entrenatu beharko dugu orduan. Hona hemen talde urdineko ikazkin jatorrak. Hori da, bi taldeak jaba ditugu, eta bakarrik ikatza falta zegu jolasean azteko beraz azkoiteko kaletatik goaz entrenatzera, baina lasai, bere ala xeukiko gaituzu eta hemen, Gero arte, agur! Triqui-tron, chu-chu. Triqui-traca, triqui-tron, chu-chu. Hori bai, hori zen absurdoa, horteroa eta erridikuloa. Triqui
Pena txiribiton! Puskerrizidioa izan duk hori. Nazioarteko gaizkilen zerrendan jarriko haute, zintxanekin batera. Arrazoi, hori ez du puzkarra izan. Bomba atomikoa izan du! Mirri, agian txiribitonek arrazoia du, Nordaki kiratz nazkagarri hau ez zote den, akaso kakusain maltzurroen erren izango? Hemen etzagok kakusainen arrastorik, ez da? Esan deno batera, potolo puskarrero, potolo puskarrero, potolo puskarrero, potolo puskarrero. Ez dik merezi, bombero torero txatxarronekin borrokan astea eta lasai. Ire, orea eta izenona berreskuratu nahi duk? Ba orduan, ipurdi potolo horretan, jartzak kortxo bat eta kitxo. Geli, agua, naizka, aski da. Egira, kontera nion haukazuen Mirri eta txiribiton. Ara, liskarrau konpontzeko modu bakarra, hause da. Duelua. Tira, aukeratu armak. Ziurralago txiribiton, ondo aukeratu duela, ez aiz gero damutuko? Txiribiton, kontxo! Gaizki hasi gatuk, aldrebez! Eai ondo portatzea izen txikito. Tira! Ondo ez! Estupendamente! Balaukak alboka timpano puskatzailea? Edo mofeta puskar botatzailea? Ez, Mirri, ez eta aukerazak behin goz arma bat! Kategorizkoa gainera! Honekin, inorken hau gaindituko! Ederra naiz ni, barbantzua botatzen! Mirri, nien hau diana, kontxo! Basakia txiarriana, baina txiribitoni botatzea erraxeria duketa. Tira. Duelua izan nahi duzue, duelua izango duzue. Armak prest? Armak prest. Ekin! Txiribiton, kontxo! Bere hau! Txiribiton! Bezen nahi da, tira! Askida! Nahikoa da, Mirri eta txiribiton! Nahikoa da! Gezurra dirudi, basapiztia dirudizue. Zoologikotik ateratako animali basatiak, arriskotsuak, hori zaretezue. Txirri, animaliak izan duk? Bai. Animali arriskutsuak? Bai. Dolako animaliak? I astoa. Eta I lehoia. Kompena, txiribiton, entzun alduk? Orduan, bion artean, izugarrizko basapiztia osatzen diagu. Asto lehoia! Astoak lehoiari inbidiazion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larroz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak, basurdeak, hartzak aseriak, astoaren igesiz zebiltzan guztiak.
Horran onartzain batek bere etxolatik, zein den ezagutzen dun belarri ertzetik. Zein den ezagutzen dun belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badi joakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arraxal barriturik makilaz gaixoa. Eztan da egin nahirik komen ziren hasi, ikusirik anoren zebiltzan iesi. Ikusirik anoren zebiltzan iesi. Zenbat asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaie larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikusteko asen. Han sortu zuen festa ikusteko asen. Ideia, semaforoa. Semaforoa. Ideia, semaforoa. Semaforoa. Ideia, semaforoa. Semaforoa, bai? Ideia, aldeantziz. Ideia, buelta. Ideia. Ideia, ikusi. Ondo, koloriak, ondo. Ideia, txukundu. Horilla, atera. Atera. Atera, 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 atera. Atera, atera, atera. Ideia. Ideia, txukundu. Tuboan. Ideia. Tuboa. Estali. Kolorea. Berdea. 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 Sartu, sartu, sartu. Ideia. Kolore. Orilla. Orilla. Sartu, sartu, sartu. Kolore. Ondo. Ideia. Berriro. Orilla. Berdea. Atera. Atera. Atera, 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 atera. Ideia. Ideia, txukundu. Kolorea. Ondo. Ideia, estali. Kolore. Sartu, sartu, sartu. Kolore. Sartu, sartu, sartu. Ondo. Ideia, errepikatu. Atera, atera. Ideia, pentsatu.
Goian buelta, beian, goian, beian. Oh. Bueltan, beian, gora, beian. Ya está. Ideia, kolore? Ondo. Ideia, estali. Kolore? Sartu! Ondo, txaloak! Ideia, berriro magiakin. Ideia, utzi. Kolore? Sartu! Kolore? Ideia, kutxan sartu. Hola! Etorri! Ideia, berriro. Ideia, alde! Ideia, eskuak! Alde! Bola, alde! Bola, etorri! Kaixo! Zer, gozetuta zaudete? Bani bai! Eta horregatik prestatu dut tarta derrau meriendatzeko. Intxortako txorongo mondongo onenekin egindako tarta ederrau. Dida batean berotu egingo dut, dena jan baino lehen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Listo! Inbidia galanta pasako duzue ipotxergela! Kaka mokordo tarta, kakusai mondon goretza! Hau ez da horrela geldituko! Txotxola pigori harrapatzen badut, beraka sopa iguingarria egingo du berarekin! Gora kakusai! Eta tiragoazen lehiaketa antolatzera kakusai mendeku ia etorri baino lehen. Eta horretarako partaiden aurkezpena egingo dugu. Lehenengoak Alaitz Kerejeta izena du, ez da Alaitz? Bai, aizu Alaitz, zenbat urte dituzu? 6. 6? Eta galdera bat, bazkaltzeko ze gustatzen zaizu? Makarroiak. Makarroiak, eta meriendatzeko? Txokolatea. Txokolatea asko? Bai, tira, neri bezala, Aizu, eta bigarren partaideak, Iban, Bega izena du, bai, Iban? Bai. Aizu, Iban, ni badakit, noizpaite egazkina hartu duzula. Egazkinan ibili zehala noizbait, ez? Bai, eta ze ikusteko? Na juntzinen? Parkea. Parkea ze ikustea? Animalisek. Animalisek eta ze animali zeudena, han? Ez dakit. Ez dakizu, kokodriloak eta zaldiak eta? Zaldixek ez. Ez? Hipopotamoak bai? Bai. Earki ba, orduan aparteko zoologikoa izango zen, tira ba, talde gorri ezagutzen dugu lagunok. Txalo handi bat, ez da, talde gorriaren zat. Eskerrik asko, eta honamen talde urdina. Pepito eta bere ikazkinak, izen dotorea. Eta nor dugun eska dotore hau? Ainoa. Ainoa eta Ainoaki abizenik baldu?
Bai. Bai, ba esan mesedez. Oroz. Oroz, Ainoa, oroz, oso ondo. Eta konta iguzu zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Ikastola jutia. Ikastolara jutia, hori da erantzuna. Eta zergatik gustatzen zaizua bain beste ikastolara joatia? Gauza asko iteielako. Gauza asko zer adibidez? Gauzek. Gauzek, eskaro, ikastolan gauzek. Ze galdera. Eta nor dugun eskapolit hau? Intzarakistain. Intzarakistain, eta zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Hartza. Hartza? Hartza, animaliak beraz? Bai. Bai, sekulan izan altzara zoologikoren batean? Bai. Bai, non? Ez dakit. Ez dakit, zoologikoan bai, baina ez dakit, oso ondo. Ba, ara hemen talde urdineko ikazkin jatorrak, txalo handi bat bere gentzat mesedez, eta datorrela gure lagun Felipe! Ara, zira saltzen, Felipe! Ia, bagoazen pixkanaka hartzerun, hoxe. Eta laitz, zure txanda da. Animatuta, bai ala? Ba, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa laitz! Haupa laitz! Iepa, erke hasitzea, bat! Ia ba, ia, animo laitz, ia! Iepa, ia laitz, animo, ia bigarrengoi! Lasa, ia laitz! Iepa, ia! Ia puntaria bi, animo laitz! Ez da sartu! Animo laitz, haupa bi! Ia ba, ongi zabiltza laitz! Iru, primera! Earki alaiz, saiatu zea, iru ez dago gaizki, Ia ba, orain Ibanek zer egiten duen. Iban, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa, Iban! Aupa, moten! Hola! Ia! Ia ba, Animo, Iban! Iepa! Ba! Jesus, hau dago indarra! Bi! Primeran! Ia ba, iru! Oso bi! Lau! Bikain, Iban! Ia ba, bost! Jesus, motela da punteria! Ia ba, Animo, Iban! Ia ba, sei! Oso ongi! Zazpi! Primeran! Haupa, Iban! Zazpi sartu ditu Ibanek guztira, eta orain talde gorria bukatu duenez, eseri bankuan deskansatzeko, eta guk talde urdinarekin jarraituko dugu. Intza eta Ainoaren txanda, hartu zuen lekua. Ja, Ainoa, zurekin hasiko gara bai? Ba, hartu zure lekua, hortxe duzuta, eta hasi nahi duzunean. Haupa, Ainoa! Ia bat, primeran! Bi! Iru! Osongi! Ia ba, primeran zabiltza Ainoa! Ia ba, laugarren gori! Lau! Osongi! Izugarri ondo zabiltza Ainoa, lasai! Epa! Ia ba! Animo Ainoa! Ia! Bost! Haupa Ainoa! Osongi Ainoa, etorri honera! Bost hartu dituzu guztira! Eta orain Intzak hartu du bere lekua, beraz, hasi nahi duzunean Intza, animo! Bat! Osongi! Bi! Bikain Intza, erki hasizea, Iru! Hori da lekutik! Ia ba! Animo Intza! Lau! Guain bai! Upa! Zindarra! Bost! Primeran! Sei! Ia ba! Zazpi! Ia ba! Zazpi! Bederatzi! Primeran! Azte punteria Intza! Earki egin duzu! Guazen danak aurrera! Ia! Guazen berriro danak aurrera! Iban ez du hartu! Etorri honea! Lagunok lehiak eta final erdia bukatu da. Eta hoxe gertatu da. Talde gorrian alaitzek 3 sartu ditu eta Ibanek berriz 7, beraz guztira 10 puntu daude. Dira, berkatu. Oso ondo egin dute. Eta bigarren final erdian ikusi duzu ez gertatu den, Intzak 9 ikatz pusketa sartu ditu eta Ainoak berriz 5. Beraz, Pepilok eta bere ikazkinek final handia jokatuko dute. Zorionak, neska! Baina talde horrekoek bere haien punteria itzela ere erakutsi dute, beraz, behintzat motxila polit jau merezi dute, ez da? Txaloa, behintzako baita ere! Eta lagunok, orain, zirraragarriena, emozionantena eta garrantzitsuena falta zaigu gure finala beroketa batzuk egin, eta behala segiltzulko gara, gero arte! Agur!
aur maiteok, azkoitiar prestuok, gaur, nire talentu artistikoari esker, Johann Sebastian Bach paregabearen 17. sonata re nagusian entzun ahal izango duzue. Mil esker. Gaurko emanaldia, inoiz astuko ez duzuen emanaldia izango da. Beraz, isiltasuna. Nik azkoitiarrak edukazio honekoa zinetela uste nuen, Tira, mesedez eta favorez, isiltasuna. Nengolakoan, Ara! Arranopola! Ze arraio ari da hemen gertatzen, Ze, Graziana Sorgina hasi alda bere aztikeriak egiten, ala zer, Edo Marcel Magoa hasi zen bere saio egiten, Baina zer dau? Baina ben, deabrua aldabil suelto, Satanaz! Eta txiribiton, ze arraio egin didazue, Nola? Aurrak salbatu nahi dituzuela? Ez diat ulertzen, motel? Azkoitiar aurrak salbatu nahi izkiagu. Noski, ire biolin kontzertuak plastada izugarriak izaten baitina. Eta aurkoitiaduak loseko geratzen dituk entzundakoan, eta gero, inpiusiblea duk, ez natzeko antidotu asmatzea. Baina, nik uste nian, azkoitiarrak guztiz musikalari porrokatuak zirela. Tunante hauei, gustatzen zaile musika ez da? Baino ez ire biolin kontzertu hori. Gure musika, gure abestiak, ez da? Bai, lasai kirri. Ondo kantatzen baduk, agian utziko diagu tarteka gure kapitan pilotu izaten. Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, ja. Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen batzait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio xati arraun horri. Kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana, ja. Kapitain korajetsua, Kapitain korajetsua, eta gainera indartsua, ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen
baset niri, bombilun bat eta bombilun bi, eradio sentiarra morri. Deuseren bildurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Deuseren beldurrik ez du, deuseren bildurrik ez du, inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen baset niri, bombilun bat eta bombilun bi, eradio sentiarra morri. Izan ere, Intzak punteria itzela erakutsi dugu finalerdian. Bederatzi sartu ditu hain zuzen ere, eta izue txirri, mirri eta txiribiton ikustea izugarri gustatzen zaio. Txala beretzako! Eta hona hemen betu dinez, finaleko bigarren partaidea Ainhoa Oroz, 6 urte, azkoitiarra, ikastorara joatea ikaragarri gustatzen omen zaio. Zergatik, bai idaztea, matematikak eta eskulanak oso gustoko dituelako, eta bere gelako lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparrada bat berarentzat. Eta orain, datorrela gure tren maitea, Felipe! Ja, badator! Eta besterik gabe, finalarekin hasiko gara. Intza, prest zaude? Bai, ez da? Babadak izun dut bakazun zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Intza! Bat! Primeran hasiztea! Ui! Ia baintza, animo! Bi! Osongi! Iru! Izugarrintza! Lau! Ene! Ui! Ia ba! Ui! Animo Intza! Bost! Osongi! Ui! Ia ba! Sei! Bikain! Ui! Zazpi! Zartu dazkenean! Zortzi! Jesus Intza! Eharki bilizea, Zortzi sartu ditu guztira Intzak, eta orain Ainhoaren txanda da, beraz Ainhoa? Gure txanda, Ainhoa, hartu tokia. Hori da, eta hasi nahi duzunean, haupa Ainhoa! Haupa! Haupa, indarra, Jesus neska! Ja ba, ui! Haupa neska! Animo Ainhoa, ui! Ja ba, ui! Iepa bat! Primeran! Ui! Animo Ainhoa, bi! Ongi zabiltza! Upa! Ja ba Ainhoa, ui! Animo, ui! Ia, ui! Haupa Ainhoa, lasai! Iru! Primeran Ainhoa! Ia, bagoazen denak aurrera! Eta lagunok, finala bukatu da. Hauxe, horrela gertatu da puntuak eta Intzak 8 sartu ditu eta Ainhoa berriz 3, beraz gaurko irabazlea Intza dugu, zorionak, txalo beretzako! Ea, eta orain opariak jasoko ditugu, Trisbaz. Hemen datoz gure opariak! Hementxea! Eta Ainhoak erraketa dotore hau eraman du opari eta zuen txalo aztezina! Hori da! Eta Intzarentzako gaurko garaiarentzako biziketa zoragarri hau, zorionak Intza! Tira, orain opariekin askoitin paraje ederra daudenez, jolastera goaz. Felipe eta lagun guztiekin, gero arte! Agur! Agatzaldeon perrotxiko txorta, eta gorrak ugein txorta. Egin burla nahi adina, baina ikusiko duzue, 3 mebeloiek harrapatzen ditudanean, zuen ipurdiekin txerri solomoak egingo ditut. Gaur, hemen, inoiz ikusi duzuen museorik nazkagarriena zabalduko dut. Munduko izaki maltzurren museoa. Arazotxo bat daukat. Nire amarruak arrakasta izateko, 3 memeloiek banan harrapatu behar ditut. Beraz, gaur, kakuzai itzelak, bakatu.
Albert Kakustein doktoreak berreak egingo ditu. Argizagok, hauxe da lekua, hauxe! Hau da! Txirri, honek matxinbentako diskoteka ematen dige! Bamba, buruma, bambu! Isilik, mirri. Eta entzui dazue, gaur goizean, Albert Kakustein, zientzilari ospetsuaren gutuna jaso dut. Bertan, ikasle prestu baten bila omen dabil, esan dit, eta niregan pentsatu omen du. Kakusten gizara joa, iaizen plastamarirekin, sorabiatu egingo duk, seguru. Aizezue. Zientzilariok benetan oso ondo konpontzen gara gure artean, Egunero ari gaituk lanean, mundu hobetzen egunez egun. Zenbat asmaketa, eta ze asmatu behar duzu oraingoan? Kurpilari gabeko autoa. Arrautzari gabeko tortilla! Dindandon, mirri eta txiribiton. Etorri berehala, kantzontzio zikin hauek altxatzera. Bestela, gaur ez duzu emeriendatuko. Dindandon... Txiribiton, maitane berriz ere sartu gure galan eta alakatzen nahi duk gure armailua. Guatxemak bizkor bestela, arropari gabe geratuko gaituk eta bilutzi geratuko gaituk. Segi, nik ez duzuen striptiz patetiko hori ikusi nahi eta. Tira, alde! Zeinen ederki! Bi alpro jauek alde egin dutelarik, inork ez du nire ospeona hankaz gora jarriko. Ahtun. Arratzaldeon, Monsieur Txerri, da ongien torri nire laboraterira. Alemania rastakilo. Kaixo, mil esker, Kakustein doktore ederra, mil esker zure harrerak gozo eta beroagatik, baina gauza txiki bat, ni ez naiz txerri, ni txirri naiz. Nola? Txorri? Ez txorri eta ez txerri, txirri. Argi dago, duan, txorra! Tira, esantzazu nahi duzu moduan, bestela... Txirri, txerri, txorri, txorra! Mundu guztiak dio, ikasle oso nazarela, baina nik lanean ikusi nahi zaitut. Bai, txirri beti prest jauna! Ea zer moduz moldatzen zaren kimikarekin. Zaila zaitez bi elementu hauen arteko nazketa egiten. Ez alda arriskutsu egia izango. Ahtun! Ekin lanari, mondongo! Bai, jauna. Memelo galanta! Zer gertatu da memelo galanta, zinozuke ematen duzu. Dogan, nire superkarungailua erabili beharko dut. Ondo da, zure tamainako gizenak esin badu, ala bebi. Tas! Ahtu! Txirri txorra, gora eta jora!
Eta orain zer gertatuko da? Amaia, maitia, egon zaitez izili, maitia, zer gertatuko da? Bakizue? Bai, zer, esan. Zer egingo da? Aldatu egingo dela, zoratu egingo da! Hontxe ikusiko dugu, zer gertatuko den, hemen, zuekin, Albert Kakustein doktorea! Tira! Gora darbaide! Gora munduko maltzurra! Gora Kakusai! Gora! Ale! Segi museora, zurekin urdai azpikoak egingo ditut eta! Ia! Bat zapuztu egin dut! Achtung! Arratzaldeon, txirribiton, paliazo agurgarria! Ase dinosauro puska! Oi! Indaga ugarri, baina uste dut burua utzik daukazula. Inteligentziarik gabeko katxalotea. Igo zaitez ona, zure masa eta volumena neurtu behar ditut eta erlatibitatearen formula magikoa asmatzeko. Prest? Iaba! Ederki potxolo! Orain, pare bat kilo gutxiago daukazu, agian nire supergarungailuan kabituko zara. Segi! Segi barrura! Iaha! Achtung! Txiribiton! ¡Tonto potolón! ¡Chiribitón! ¡Tonto potolón! Eta orain, zer gertatuko da txirribitonekin? Zer gertatuko da? Tonto potolón! Txirribiton! ¡Tonto potolón! Txirribiton! ¡Tonto potolón! Begiratuko dut zer gertatu den txirribitonekin. Tira! Honekin, amandongila freskoak egingo ditut. Segi museora! Txiribiton! Bi, osondo ibili! Kalapita, Maitan esi da gure arropa armarioan behiratzen, eta bera, bestela botako izuen, eta jantzi behar izan dut, baina izue. Esan daukat, Sara Montielen antzikorrela jantzita. Arratzaldeon, potxolo! Arratzaldeon, txotxolo!
zu tipo argia zara, ezta? Agian ez dugu denbora alferrik alduko supergarrungailuarekin. Gainera, oso guapo zaude, Drakulin. Masu berriz, naskagarria zara. Txilindrin! Apenas. Agian, pasatu nahi zintzileri prestu horrekin, ez? Apenas, txirri enteratzen denean, asto belarria jantzi erasiko izkit, seguru. Ez da zientzilaria? Ez da prestua? Ordan zein da? Doraemon katu kosmikoa? Ea, denok batera! Kakusai, lezio galanta eman behar diogu, intxortako pizti nazkagarri horri. Horixe, a fastidiarse! Zer esango diate txirrik eta txiribitonek dakitenean? Txalo ingo diate, Horixe. Por cierto, non sartu dira txirrik eta txiribiton? Izaki Maltzurren museoan? Atera beharko ditut ba, Baina, aprobetxatuko dugu, azken celebrekeria bat egiteko. Horixe! Dindandon, jaun Andreok, adiskide maiteok, erne, astera doa, sekula santan ikusi duzuen desfilerik erridikuluena. Dindandon! Aizue, zer, neskamutilok, ongi pasatu alduzue. Seguru ederki bagaizue. Orain saioa ganoraz bukatzeko sorpresa txiki bat prestatu dizuegu. Txikia ez, handia, aztezina, ikaragarria, izugarria! Egia, izugarrizko sorpresa. Etxera poz-pozik joan zaitezten. Zuekin, guztiokin, Pepiroti, Karaduri, Tenore, haundia! Buonasera, il piccolo bambino, il piccola ragazza. Silenzio, per favore.
Aizue, hasi baino lehenago ohar txiki bat, nik ez dut zer ikusirik aldrebeskeria honekin beraz, salaketak Eusko Jaurlaritza naia cuidaos, Bambina, per favore, silenzio, silenzio. Ikusgarria ederki kantatu duzu, Grazie. Io so tutto talento. Unkitu egin hauzu benetan. Etorri nere besoetara, lagun. Etorri hona, Potxolo, nik erakutsiko izut zer den talentua! Felipe, socorro! Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.